Listo, badago. Bueno, badakizu zer egingo dugun? Begira, hasiko gara. Ura bota dugu hemen, ezta? Ura zelakoa, normala. Ura normala. Eta hemen? Ura. Ere. Begira jarri hor, baina ura. Eta orain botako dugu. Akeite. Zer da hor? Akeite. Euskeraz? Olioa. Olioa botako dugu. Esa gente zirazo. Bai, girasolkoa bai. Eguzkilorea botako dugu. Yo lo tengo en mi casa. Izilik egon. A ber, zer gertatzen da. Ez dago zabalik. Zabaldu behar dugu lehenengo. Zabalduko dugu. Lasai, ikusten dugu leku guztietatik. Begiratu zer gertatzen da, María. Qué ruido. Estás haciendo mucho. Itxaron, ikusiko dugu a ber zer gertatzen da. Purpurina. Bueno, jarri beste leku batean. ¿La crees del agua? Zarata egiten du, ezta? Bai. Pam. Begiratu. Zer gertatzen ari da hemen? Zer gertatzen da? Non dago ura? Abajo. Azpian. Behan geratu da ura. Eta goian zer dago? Olioa. Olioa geratu da. Eta zergatik geratu da azpian ura eta goian olioa? Porque flota. Zergatik? Porque flota. Baina zergatik? Porque el líquido flota. Baina likidoak dira biak, ezta? Badakizu zergatik da? Porque no pesa nada. Urak pisatzen du gehiago. Urak pisatzen du gehiago. Eta olioak pisatzen du gutxiago. Orduan zer gertatzen da? Gutxiago pisatzen du eta badoa gora doa.